Kaixo, ni Zurin Hidalgo naiz eta Booktuber boom egitasmoaren airazuei liburu bat gomendatzera animatu naiz. Kasu honetan aukeratu dudan liburua Lucía Baskaran idazle euskaldunaren gorputz madarikatuak liburua da. Lucía zarauztarra da eta liburu puska bat argitaratu du aurten 2019an Txalaparta argitaletxearen eskutik. Eta bueno, liburu honetako protagonista emakume bat da, alargun geratzen den emakume baten historia kontatzen du, bere buruari egiten dizkion galdera pilo bat etortzen dira, eta bueno, liburu honek hainbat gai ukitzen ditu, oso gai potenteak. Biolentziaz beteriko liburu errealista dela esango nuke, edozein emakumeek bizi dezakien historia, eta gaiak aipatu ditut, hainbat gai ukitzen ditu, besteak beste identitate femeninoa, bestetik patriarkatuak gure gorputzetan sortzen edo eragiten duen biolentzia hitz egiten du, familiarekin dugun harremana edo familiarekin harremanatzeko dugun modua ere lantzen du, amatasunaren gaia ere presente dago, eta bestetik gure burua kuestionatzeko, gure burua jipoitzeko dugun tendentzia basati hori ere aipatzen da. Esan bezala liburu potentea, biolentziaz beterikoa, baina oso gomendagarria. Neri behintzat hausnarketarako bidea ireki dit eta bueno, ze esan gomendatzen dizudala eta irakurri Luciaren gorputz madarikatuak.